Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon entzuleok, egunon Goiuri, egunon Mai. Egun berezion, Inigo. Hoi da, egun berezion guztioi. Egun berezia, gaurkoa. Egun berezia da bai. Gaur irratiaren mundu eguna da. All we hear is Radio Gaga, Radio Goo, Radio Gaga. All we hear is Radio Gaga, Radio Gaga. Radio what's new. Irratiaren mundu eguna otsailaren 13an ospatzen da urtero. Nazio Batuen irratia 1956 urtean gaurko egunez sortu zela oroituz. Egun hau aukeratu zen irratiak mundu mailan informazioaren, entretenimenduaren eta hezkuntzaren edapenean duen eginkizuna itortzeko, baita nazioen arteko bakeari eta ulermenari egindako ekarpena azpimarratzeko ere. Aurten, irratia eta aldaketa klimatikoa lemapean. Inigo, mesedez, Wagnerren Parsifal operaren zati bat jar dezakezu. Noski, zuekin Wagnerren Parsifal. Ze ederra den pasarte hau. Ez dakiz zergatik sumatzen dudan Wagnerren Parsifalek irratiaren historiarekin zerikusia duela. Ez dago Juri? Eta gaurko egunarekin baita ere. Ara. Richard Wagner 1883ko gaurko egunez hiltzen Venezian. Eta bere lotura irratiaren historiarekin oso kuriosoa da. Ezagunak egiten zaizkizue teiatuko eroak edo loloko dela azotea? Teiatuaren eroak, ba ez egia esan. Neri bai, lau eroak Enrique Susini, Luis Romero Carranza, Cesar José Guerriko eta Miguel Mujica izan ziren. Eta Argentinako lehen irrati emisio publikoaren arduradunak izan ziren 1920ko abuztuaren 27an. Transmisioa Frantziatik ekarritako ekipo batzoi esker egin ahal izan zuten gaueko 9etan, teiatuko eroak hala deitzen zieten, Parsifal opera emititzea lortu zuten. Richard Wagnerrek idatzitako musika pieza hura Buenos Airesko Koliseo Antzokiko terrazatik eman zuten. Mikrofono bat jarri zuten Koliseo Antzokiko sabaian eta antena bat terrazan transmisore batekin 5 batioko indar besterik ez zuena. Flipante historia. Hori bai, ez dakit eroak edo eroiak ziren. I'm holding out for a hero till the end of the night. He's gotta be strong and he's gotta be fast and he's gotta be fresh from the fight. I need a hero. I'm holding out for a hero till the morning. Ez dakit kontziente garen zein garrantzitsua den musika irratian. Ezinbestekoa. Baldakizu gaur duela 55 urte heavy metala jaio zela? Eta hori, Mai? 1970ko otsailaren 13an hain justu, Black Sabbath taldeak Black Sabbath diskoa argitaratu zen. Aditu askorentzat rock musikan kasgora jarri zuen eta heavy metalaren sorrera izan zen. Ozzy Osbourne, Tony Iommi, Geezer Butler eta Will Ward izan ziren taldearen sortzaileak, eta aurrekontu faltagatik, 2 egun besterik ez zituzten behar izan, diskoa grabatzeko. Hauek eroak ez, hauek paranoikoak. With my woman, 'cause she couldn't help me with my mind. People think I'm insane because I am frowning all the time. Bai, lehen oso argi esan duzu Inigo, zein garrantzitsua den musika irratian. Eta mota eta kolore guztietakoak 1950ko gaurko egunez jaio zen Londresen, familia langile batean Peter Gabriel bere musikak beti du kolore berezi bat. Peter Gabriel ingeles abeslari, musikari eta konposatzailea izan zen. Batez ere Genesis musika taldeko ahots nagusia eta txirularia izateagatik ospetsu izan zena. Gerora taldea utzi eta bakarkako ibilbide arrakastatsu bati ekin zion. Eta 1986an
Bartzelonan hizkuntza eskubideen deklarazio unibertsala babestu zuten pertsona ospetsuetako bat izan zen. Beraz, horrek esaten du argi dagola giza eskubideen defendatzaile gisa duen jarrera, ez? Finak una zaharra. Aizu, argi geratu da, irratian musika ezinbestekoa dela, baina ahotsarekin zer? Ez duzu uste ahotsa ere garrantzitsua dela? Ezinbestekoa bai da, eta beste jabotxa emateko duen boterea, noski. Hori da, 1879an jaio zen Hyderabad-en, Indian, Sarojini Naidu. Indiako urretxindorrez izenaz ere ezaguna, Indiaren independentziaren aldeko ekintzaile, emakumeen eskubideen defendatzailea eta poeta izan zen. Sarojini Naidu Agria eta Haut provintzia batuetako lehen gobernadorea izan zen. 47 eta 49 urteen artean. Herrialde horretan gobernu baten buru izan zen, lehen emakume izan zen. 1930an Indiako emakumeen konferentzia edo All India Women's Conference buru izan zen. Indiako emakumeen eskubideak defendatzeko sortutako lehen erakundea. Urretxindorrak ezinbestekoak ere irratian. Sagarraren adarraren puntan, puntaren puntan, soria zegoen kantari, txiruriruri, txirurirura, nokaditu ote du kantu eder hori, txiruriruri, txirurirura, nokaditu ote du kantu eder hori. Aldapeko sagarraren adarraren puntan. Eta irratia garrantzitsua bada bestei ahotsa emateko duen indarrari dagokionez ere. Eta malez, beti ondira guixilarazteko prest dauden zapaltzaiek. Begira, 1633ko gaurko egunez, hain justu Galilei zientzialariaren aurkako epaiketa hasi zen Erroman. Epaiketaren amaieran, Erromako inkisizioak Galileoari aurkako epaia zabaldu zuen. 79 urte zituen eta makal zebilen, beraz, errukitzeko eskatu zion inkisizioari. Tortura mehatxua egin zioten, eta mehatxu hori egiazkoa zelakoan, hau testu inguruan jarri behar da, 1600 urtean, Giordano Bruno errebaitzuten, unibertsuaren teoria naturalista bultzatu izanagatik. Orduan Galileok Kopernikoren teoria arbuiatu egiten zuela zin egin zuen. Are gehiago, bere teoriak bultzatuko zituen edonor salatu egingo zuela zin egin zuen. Inork ez gaitu isilduko Galileok esango luken bezala epurzimuobe edo ibili badabil lordea. Galileo, Galileo, Galileo Figaro. Magnifico! I'm just a poor boy, nobody loves me. Ahotsa ahula bezain indartsua da, izan ere ahultasun horrek ematen dio duen boterea. Horrela dio gure lehenengo gonbidatuak, Xakti Olaizolak, Kuyuri bere proiektu berria aurkeztuko digu gaur. Irratiaren egunaren harira euskarazko irratiaren historiaren zenbait momentu errepasatuko ditugu. Eta guinen unibertsoa mugitzen jarraitzeko ez dago arkakusori mikrofono bat ematea baino berik. Epurzimuobe. Bueno, hasiko algar orduan. Bai, ez da? Urretxindorrak taiatuan bezala sentitzen bazarete. Ez zaudete erotuta, gure eroiak zarete. Egunon ahotsaren zaindarioko txaiak 13 ditu gaur eta osteguna da ongi etorri guztioi, bigarren kafera, egunero diogun bezala, naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok Mai Gorostiaga Pozo egunon. Egunon guztioi, nahiko espesito gaur, Zure dantzak pixkat dislexiko baten ematen zuen, Mai. Bai. Hola, zalantzan eskuin esker, pixkat, igual da pantailan begirari zinelako, eta ispilu efektu egiten zizulako. Izan daitek eta justo kontrako ikusten dudala. Gizajoa. Goiuri ez eizarandia, egunon. Egunon. Ondo? Bueno, bai. Aix, ikusten zaitu arpegi kezkatuarekin, Horrela beto. Izketan ari zeizuen hau Inigo Asensio Lurbide. Gaur bigarren kafeak 9:20 du. Goizak 10 eta 15 minutu otsaiak, 13 gu hemen,
3 urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan, eta laister lau izateko gogoz ere bai. Gaua luzatzen hasi da, ta ni berriz zure bila. Berriz ere hemen, gaua luzatzen hasi da, ta ni berriz zure bila. Goizeko 10:17 irratiaren mundu egunean, gu egunero bezala irratia egitearen eta zuekin uinen bitartez harremanetan egotearen privilegiatu garela, azpimarratzen. Ze ala gara, edo ez algara mai. Seguro baiez. Gorkak dio, gutarrak, itxoin, lehenagotik gorkak mezu asko idatzi dizkigu. Egunon, gaur eguraldi ederra bai, uste dut Euskal Herri osoan zehar gaur zeru oskarbi eta ederrak izango ditugula, beraz gozatu, osteguna da gaur, bai ezta? Osteguna da, ostegunarako eguraldia proposa. Ta ze eguna irratiaren eguna, zorionak zenbat anekdota diote mendik. Nire maite duta da Kakaintzona irratia, proiektu bat bururatu zait 10 urteko irratsaio bat egin nuen, argazki piloa dauket herriko gonbidatuekin. Eta bururatu zait, herrin erakusketa bat egitea. Hori amestu dut. Gorka, ametsak. Bete egin bar dira, batez ere betetzea erresa denean. Eta hori erresa da, beraz, eutxi horri gu jango gara erakusketa ikustera. Gutarra, kaka eroiak erromerian gure transistorea, ostiraltxo ez baian, hori izan die niri irratsaioak. Egia esan Gorka, geratu eretzara, geratu, Gero ospatuko dut Gasteizen. Inigo gaur dantzan 10-ekoa diote mendik, Goiurik 7-koa, Mike 6-koa, Goiuri animatu maite a jartzen du. Nik orentxe konturatu naiz pilak behar ditu dala. Oiba. Beste kontu bat dago, baina konturatu naiz. Txikiak, handiak, zer dira horiek? Txikiak, ez da? Eta pixka normalak. Eta AA plus, horiek badaude baita, Alkalinak. Hori uste alkalina dala. Gehi irauten duela. Ez dut beste biderik. Ebai, amarauzko antzerki astea, Bida, zeon du. Mai, zure maite dut jakin nahi dut? Venga, hortik hasiko gara. Beia, maite dut, belaunaldi, nola juten dira aldatzen, ez dakit paradigmak, prismak, ikuspuntuak. Anekdota kuriosoa daukat aste honetan, astelen nola etorri zan nire semea lagun batekin etxera, eta guk etxean, azken urtetan, brokoli jaten dugu alaztean behin nola, baina, azalore ez da inbeste jaten nire etxean. Ni txikian nintzenean, askotan zegoen, batez erreboza eta amak izugarri prestatzen zuela, ez dakik gero bai patatekin, eta ez, azalore, baina azken garaian, ez hainbeste. Alaiek badaki zer dan, baina lagun honek, etzekin zer zan, eta brokoli ikustean, guk azalore ikustean gure etxean, esan zuen, hala ze ona, brokoli txuria. Ze kurioso, brokoli txuria. Eta guk, elkar begiratu ginen, eta esan genuen, karo, hainbeste aldatzen ari dira gauzak, guen beraientzat, ez ezagunan dena dana, azalorea. Ni brokoli nire etxean etorri zan, ez dakik, dala 10 urte hola, nik ez nekien zer zan hori. Baina guen aldatu da paradigma hori, ikuspuntu hori, prisma hori, brokoli osoikoa da, baina azalorea beraientzat da brokoli txuria. Maite dut. Zu pixkat berandu zabiltza, mai. Brokolia Bruce Lee-rekin etorri zen. Brokoli, Bruce Lee, bai. Entzuleok barkatu, pixkate, ez dugu jakin hobeto egiten, zer esango dizuegu, ez dugula jakin hobeto egiten. Aizu, baina, zalorea, egia da, pixkat gure planetatik desagertu dala, ez? Bai.
Guztia, ez dakit. Ni noiz benka rebozauta eta jaten de, baina guztia ez aidalako. Egia esan, que ja... Eta zalorea olio eta batxuriarekin ere asko gusta ez bai, baina ez dudala zalorea jan. Ni naiz oso zalea. Gau beltzan prestatzen genuen osoa, egosita, eta iten genuen saltsa ketchup, tomatia eta odola izango bali bezala, eta zan burmuina. Burmuina entzeko zerbait, ez dakit jolasteko umeekin eta jarreko zerbait goxua. Ohartu nintzen beti emango nuela dudan dena zugatik. Goiuri, zein da zure maite duta? Ui, a ber, zer esango dizuet, irratiaren mundu eguna da. Esan daiteke gaur beste zerbait irratia ez dena. Niretzat, egunero, astelenetik ostiralera, hemen zuekin irratia egiteko aukera dukitzea. Hori baino maite dut handiagorik ez zait bururatzen. Duk egiten dugu irratsaio oso poliki bat, aukera ematen digu euskarazko irratsaio bat egiteko, euskaraz hitz egiteko zuekin, nahi dugun adina gonbidatuek hartzeko, nahi ditugun gaiak lantzeko, ze hemen hitz egiten dugu teknologiaz, musikaz, literaturaz, antzerkigintzaz, feminismoaz, maskotetaz, planetetaz, denetarik, orduan, hori plazerrutxa da, sekulakoa iruditzen zait, eta gustatzen zait, baina gauza bat, irratiaren mundu egunak gaur da, baina guretzat irratiaren festa handia iritsiko da 1000. Saioa egiten dugunean. Eta orduan, gaur ospakizunak xumeak izango dira, agian gaur kroketaren bat jan beharko dugu ospatzeko irratiaren mundu eguna dela, baina festa eta irratia erdigunean jarri eta gauza guzti horiek egingo ditugu 1000. Saioko ospakizunean. Beraz, gaur pozik baina tamainan. 1000. Saioan maiatz eta ekainaren arteko langa horretan dator, ez da? Hortxe zegoen bai. Edarra. Agaso euraldi honarekin, nola kalean egiteko moduan ere bagabiltza. Bai, hori politia da, kaletik egitea irratsaio bat. Nahiko kaletik egiten dugu. Bai. Hementxe bagaudelako ez gaude, eraikin bateko 5. solairuan, edo horrelako zerbait du gaude, hementxe kalean bertan, eta hemen ikusten ditugu lehioaren beste aldean, kotxeak, pertsonak, txakurrak, jostaiu denda bat, beste barruko arropa denda bat, denetarik dago hemen gure inguruan, beraz, nahiko kaletik egiten dugu, baino are gehiago, are kaleago egingo dugu beste bat. Pentsan, ere maite dut horrekin dago lotuta, kalearekin, eta azken aldian uste dut asko eztabaidatu dugula, asko hitz egin dugula, herriek eta hiriek ez duten, euren fisionomia aldaketarekin, ez? Azkenean negozio asko izten dira, dendak, tabernak, akaso tabernak bir sortzen dira, baina gero denda eta negozioiek ezain beste. Eta gaur saio hasi aurretik konturatu naiz, bihar Austriara joan beharra daukat, Alpetaran, munduko eski mundiala, munduko eski txapelketa izango delako, eta eskiatzeko galtzak enituen prest, nola esateko. Badaukat, aitarena zen eskiatzeko galtza bat, baina urteak ditu, ondo dago, baina tirante bat askatu zen bere joskuntzatik edo, gero izaten dira hola klak sonatzen duten, ez dakit nola ditzen zaien, bi aldetatik zapaltzen diren... Klak. Klak horiek, bai, gantxito batzu ez dara klak. Bi klak. Bai, edo. Izan profesionala da, klak. Batzutan motxilek ere horrekin izten dute ez, sartzen da iruki forma duen, edo, pixka txaflana duen zerbait, beste pieza plastiko batean, eta klak hori izten da, eta gero bihatzekin ikututa ba. Pixka denetari falta zuen galtzak, eta joan naiz, hemen bi kale atzera dagoen, jostun batena, Maritxuren gana. Eta Maritxurekin ari zen beste emakumeatan lanean, eta pentsa inauterietan zenbat lan duten, ura zegoen inauteritako jantziez josita, eurak josi, dena joskuntza zen. Aizuet, barkatu baino, bihar banoa lanera, eta dauket hemen, hau da, zer da, Maritxu, ari beltzakin zaude, bai, txoimpiskat, ahundia, eta josteko makinarekin, taka, josi dute segundu batean, da zentia, pieza hau zapateroan beharko duzuzanik, hombre, zapateroa, nire munduko lekurik gustokoena. Ze iruditzen zait, eta enaiz bormetan ari, benetan iruditzen zait gai, nola esateko politikoa dela, horrelako ofizioek eta negozioek eta ematen dutela aukera obsolescentzia programatuaren aurka, konsumo batzutan ez arduratsuaren aurka aritzeko, ez? Gaur zapateroan najo naiz, eta antxe zeukan justu neurri bereko piezatxo hori, €3 balio zituen,
ez dakit zenbat irabaziko duen hortik egia esan, baina lan asko egiten dute zapateroek, uste dute bizitzeko aina ematen dietela, eta guri diru gutxiren truke ere askotan gauzei bigarren bizitza bat emateko aukera ematen digute, ez? Beraz, 10 minututan korreo kalean gora eta bera egin dut horrela garai batean Naparrora joaten ziren karruek zekartzaten posta gurdiaiek bezalaxe, egin dut aurrera eta atzera, momentu batean josi, momentu batean pieza hori erosi zapateroarenean, eta badaukat dagoeneko biharko prest, nire aitarena zen eta 20 piku urte izango dituen, astrolabio eskiatzeko galtza. Eta izue, polita iruditzen zait. Eta benetan maite ditut horrelako tokiak, zapateroa, nire bana izola gauzak pixkat beti konpondu zalea, eta batzutan behar duzu larruaren gainean edo beste tejidola lodi baten gainean josiko duen norbait, eta zapateroak egiten dizu hori horratz handi batzukin eta ari potoloarekin, zapatillak asko gastatzen dira, botak, eta ara joan eta zola aldatzea, iruditzen zaite leku zoragarriak direla, eta hori da nire maite duta. Horrelako negozio eta ofizioek bizirik jarraitzea, gertu izatea. Hauek gaztea dira, Oiuri? Horixe... Arpegi ikusi izut orpeiola pena duna? Bai, belaunaldi nola izaten da, relebo generazional, edo hori izaten zaiona, zapatari askotan ez dudala ikusten dudala helduak direla, eta gero ez dela nork helduko dion, nik neronik ezingo nuke, ez dakite zer horren inguruan, eta horrek pena ematen dit, baina izuzu joan zaren leku honetan gazteak direla, esan duzu? Zer da gaztea? Ez daudela jubilatzear. Ez, oraindik jubilatzeko 15 bat urte falta zaiela. Perfecto. Pila bat. Eta uste dut horren martxan jarri barko dugula nolabaiteko barne politikaren bat gure gaztei ere erakusteko guk jasan genuen titulitis eta unibertsitate ikastaro ezinbesteko hoien gainetik ere badaudela beste hainbat ofizio oso duinek, oso ederrak, bizimodu oso txukun bat ateratzeko modu ematen dizutenak, eta batez ere beharrezkoak ditugunak, beraz, batzutan uste dute, gure gazteak ikastetxetan egiten diren orientazio prozesu horietan, eta orientazio bilera horietan, kaso bideratu behar ditugula ofizioak ikastera. Iturginek ez dugu ekiko laister, ez dugu zapaterorik izango, ez dugu elektrizitarik izango, eta hor badagoela mundu bat, askotan gurasoen aurriritzi eta paranoia personaletatik ere asko duena, eta buruan auki beharko genukena. Idatziko duguna bertan banintz bezala egin dezagun dena garen alduko da jaraitzena Berandu da, baina ez hain berandu, eta betirako izango da hori zalantzarik ez ezula euki. Azken 15 sarrerak fisikotik onlinera pasa dituzten Mugan taldeko lagunek, Añorgan otsailaren 28an eskainiko duten zuzeneko disko grabaketa horretan egoteko. Zuek inoiz baino gertuago egoteko apostua egin dute, eta sorpresa bereziak izango dira. Inoiz egingo ez genuen, guztia horrelaxe azpimarratu dute, beraz azken sarrera horiek eskuratzeko moduan bazarete, uste dut biderik errexenan, Muganen Instagramera iritsi eta bertan loturatxoa daukazue, sarrera horiek eskuratzeko azken 15 sarrerak dituzte, eta hau bezalako kantu ederrak entzuteko aukera izango dugu, aurreratzen alde batera joko dutelako, ziur ez diegu aldetu, baina ziur gaude hortaz. Aizue, bagoaz aurrera eta gure lehen gonbidatua segituan aurkeztuko dizuegu, txatean azken errepasoa egingo dugu, ea hemen zer kontatu duzuen, maite dut dendan, maite denda ireki dute, bai hori ikusi dute denda berri bat ireki dutela hemen gertu, ederra da. Ini, ja bazuaz berriz, joeke tio. Aizu gorka. Horixe esaten diot nik, joeke tio. Aizu gorka, pakia behar dugu, Venga, goizeko 10 eta 30 minutu, 5 segundu barru, aurrera guaz. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Kaixo. Buenon. Egunero erabiltzen dugu, batzuk bestek baino gehiago, batzuk bestek baino ozenago, bat bestek baino segurtasun gehiagorekin.
baina badakigu ondo erabiltzen, edo besterik gabe kontzientzia hartu gabe egiten dugu. Zertaz ari naizen galdetuko duzu askok. Ba irratian ari garen ez, ezin bestean, ahotsaz ari naiz. Egin zaitu ahotsa ol eguzkiari uluka. Ahotsa, aintzat hartzen duguna, arretarik jartzen ez dioguna, baina ulertzen aldugu nola funtzionatzen duen? Zure ahotsa libreki erabiltzen alduzu? Askotan geratzen zara ahotsi gabe? Badakizu zergatik? Nik ez dut erantzunik galdera horietarako, baina eskerrak gure hurrengo gonbidatua gai honetan aditua den. Xakti Olaizola dator gurera kafea hartzera eta Kuyuri proiektua ezagutuko dugu. Proiektu hau ahotsaren, musikaren eta energiaren esparruan egiten dituen lan terapeutiko motak bateratzeko sortu du disiplina anitzeko artista honek. Kuyuri hitza kitsua omen da. Galdetu beharko diogu ea zer esan nahi duen. Egunon, Xakti. Eitxoin ez dugu Xakti ezagutzen. Entzuten, orain bai. Ezagutu bai, ezagutzen dugu. Mikrofona eta etxan entzuten. Egunon Xakti. Ahotsa gabe txarto. Egunon, eta eskerrik asko gonbidatzearren, eta zorionak irratiaren egunean. Eskerrik asko. Batea posible egiten duzuen ontzat. Bueno, lehenengo galdera ja bota dut, Kuyurik ze esan nahi du, zein da itzulpena, euskerarako itzulpena? Ketxuaz dator, ketxua hizkuntzatik dator, eta vibrazioa izan nahi du, edo mugimendua, edo mugitzen hastea, edo hori, bai. Eta aukeratu neban, zeren, orain egiten ditudan hiru lanak labur biltzen du, ez? Zer, hiruetan vibrazioa oso, presente dago, así que horregaitik, Kuyuri. Aipatu dut nik ahotsa, aipatu dut gian ez dugula era kontzientean erabiltzen, aipatu dut aintzat hartzen dugula. Zergatik ahotsa eta zergatik ekin diozu ahotsa hain oinarri duen proiektu bati? Berez, nik ikuskizun mundutik nator, arte eszenikoetan ibilina urtepillo, eta azken urteetan sartu nuen ahotsa ikuskizunetan, eta niretzat erronka pertsonal oso potentea izan zen, zeren, naiz eta ikuskizunetan lan egin beti nahiko, nahiko vergonzosa izan naiz, eta nahiko timida. Eta orduan, ahotsa erabiltzerakoan, nabaritu non nik nire pertsonan kriston aldaketa, ez? Edo zelan bakarrik etxean nik bakarrik nengoen agian abestu, edo lagun oso estu batzuekin edo, baina, klaro, estenan beste asunto bat zen. Eta hor, esperientzia hori, hor gelditu zen momentuz, eta gero aurrerago nik pixkaten lana aldatu nahian eta, ez? Bidea, beste leku batera zoala bidea konturatzen nintzen, eta egia esan betidanik eremu terapeutikoa asko deitu dite atentzioa. Eta, esan nun, zergaitik ez, besteekin partekatu nik ahotsak zelan nik transformatu zuen besteekin partekatzea, ez? Eta, horren nahasketa bat egin nuen, eta hasi nintzen probatzen, eta halako metodo edo era bat asmatu nuen, eta hortan nabil. Egunon, Xakti, egoatzen naiz, azken aldia aitzeken nuela hemen, bigarren kafean, zala, zingira zirko jaialdia aitzakiarekin edo, hango programazioa eta, esagutzen gara geltkara aspalditik, kontorsionismoa, zirkoa, ezagit irakurriz baldin bada, edo konika kolektiboarekin, nire galdera da, ez dakit, erabat salto handi bat izan da pasatzeko horrelako terapieta eta, edo zuretzako badauka lotura logiko bat, prozesu logiko bat zirkotik eta fisikotik pasatzea horrelako proiektura?
Bai, niretzat beti egon da nirekin lan edo bai, lan terapeutikorengatik gertutasun hori, ez? Naiz eta, bueno, eremu pertsonal batean, baina uste dut gorputza lantzen dugunok edo ahotsa lantzen dugunok edo estenan gaudenok aukera daukagu guk bidai pertsonal oso interesgarria egitea, ez? Klaunekin adibidez ere, zenbat tailer egon dire, hau superaterapeutikoa da. Eta, bueno, noski, gauzak ez, lehenengo dire terapeutikoa, baina ez dire terapia, ez? Eta gero, ja, profesional batekin, terapia egiten duela, horrekin bai. Baina, klaro, egian kanpotik, jendea ez una egin beste ezagutzen nire bide hori, edo nire, ez, nire, gustatzen zitzaizkian gauza hori, eta ez bakarrik ere terapeutikan, baizik eta espiritualean ere, zeren nire tailerretan ere energia hitz egiten dut, ez? Eta orduan, niretza da, betidanik nirekin egondan gauza bat, baina bai, lortzen dut kanpotik, hori, estenan ezagutzen zeiana, esaten zuen, eta hau xakita, zertan nahi da, eta ondo egongo da, zertan da, Bani, bai, super ondo gainera zeren niretzat ere izan zen, bukatu zala alako etapa bat edo bukatu zen, urte asko ibili nintzen bidaiatzen, eta handik hemen, eta bizitza modu oso disfrutatua izan da, baina baita aldatzeko momentua sentitzen den, pixkate lasaia egoteko etxean, eta, beste gauza batzuk probatzeko. Rutina bat eukitzeko, eta ere rutina gailegiz daukadan, baina bai, erasortik da saltua edo aldaketa, bai. Hone askotan datoz, artista poliedrikoak, perfil ezberdina dituzte artistak, eta, hau da, uste dut adibide hon bat. Gainera, nik esango nukela, baldin ikuskizun honekin itzen genuen uste dut ez dakit noiz, eta arte ederretan, bai, aditua zara, margolari, eta horrelako gauzak baita ere, ez? Bai, egin izan ditut behintzat, orain nahiko astuta daukat, baina, egia da baita, polita izan dela ikusi zelan hori ere zelan planteatu dudan ere estenan, edo estetikan, edo komposizioan, edo azkenean ez, sortze momentu hori, azkenean berdin dio kuadro bat pintatu behar badozu, edo ikuskizun bat egin, edo. Eta hori adibidez, atentzia deitzen zian, eremu terapeutiko honetan, baina sorkuntzatik abiatuta, ez? Edo ariketa sortzaileetatik. Eta, horregaitik segituan musikoterapian sartu nintzen eta formatu nintzen. Asko gustatu zait, egin duzun desberdintasunak gauza bat izan daitekela terapeutikoa, baina ez terapia. Egia esan uste dut erabiliko dudala esaldi hori, ze ikusten ditut askotan terapiaz mozorrotutako praktika batzuk, edo bai, ez dakit, edo kontrara ere agian, baina izu begira ez nuen entzuna hori, eta asko gustatu zait. Izan daitekela gauza bat terapeutikoa, eta ez izan terapia. Bai, hori da. Zeren hori adibidez asko erakusten ziguten, edo asko hitz egiten genuen musikoterapia formakuntzan, ez? Zeren musika esan dezakegu, terapeutikoa esan daitekela, ez? Zuk, abesti bat jartzen duzu, eta zer ondo sentitzen naizen, edo emozioren bat ateratzeko laguntzen dit, edo auskalo. Baina, klaro, ez dago norbait hori zaintzen, edo begiratzen, edo terapia bihurtzen ari dena. Orduan, hori ere da, pixkan musikoterapia, musikoterapeutaren garrantzia ere, sustatzeko, ez? Eta beste, eremu askotan ere aplikatu daiteke. Adibidez, lagun batekin terapeutikoa izan daiteke berarekin hitz egitea, baina ez da terapia, ez da zure terapeuta, ez da, ez?
eta bar, eta bar. Askotan erabilidet kontzeptu hori klaun ikastaroetan, ez? Klaun oso terapeutikoa da, zalantzarik gabe, baina kontuz terapia baten bila baldin bazatoz, edo kontuz terapia eman nahi baduzu formadore bezala. Kontuan di zibili behar dela, ez da gauza bera, ez? Terapeutikoa da, noski, baina kontuz terapia bila baldin bazatoz. Bueno, Xakti, esan dezu orduan, pozik aldaketarekin. Eremu honen, edo lan esparru honen aldaketarekin, pozik zaudela. Bertigoa sentitu zenuen uneren batean, aldaketa egiterakoan? Bai, bueno, gainera, orain nagoitza egiten, ja, dana argi daukadala, eta, bueno, gainera orain, beste salto bat eman dut, hori izen bat ematen, proiektu osoari, eta, baina momentu bat ere egontzan, non ez nekien nora jo. Nekien agian, zirkoa gitxiago egin nahi nuela, edo estenan gitxiago egon, baina ez nekien norantza. Eta momentu ere gogorra da, Baina, bueno, ondo dago, zeren ja banator lan batetik, non azkenean nik sortu behar dut egiten dudan lan, azkenean nik, ez dakite, autonomoa naz, ez? Eta, berdin, naiz eta gauz berri bat izatea, bueno, banekien kapaz izan nitekela, baina baita kostata ze gainera, hori gauz berri bat izan da, ez da berdina 10 urte edo 12 egon bazara zerbait egiten, edo batean gauz berri batean zaude, eta ez zara hain seguru sentitzen, esango duzu ere batzutan zer pentsatuko duen jendea, edo ondo egingo dudan, edo ez, edo, bueno. Nik gainera, gehien bat egiten dudana orain da taldean ahots tailerrak, ez? Taldeekin. Eta horra adibidez asko lagundu dit, estenan egoteko beldur hori ez eukitzea edo, ez? Naiz eta tentsio hori euki edo nervi horik edo, baina agian hori, talde handi bat nire aurrean, eta ni hor zerbait esan behar, eta isili bagaudere ondo dago, eta horrelakoak. Eta, bueno, polita daz, hori, zelan dana zentzua hartzen duen bidean, eta. Altzairuzko gizartea aterpean ziur sandu arrakalarik ez gure baita harimak jaten motzeko baina guk nahiago hausko eta... Bueno, Xakti, aipatu dituzu tailer horiek, ez? Igual komenigarria da, gogoratzea, urrengo hitzorduak non izango diren, eta urrengo asteburun, 22 Bilbon, 23 Iruñan, martxoak bat Donostin, martxoak 2 Gasteizen, ez dakik goendi plaza daudela, apuntatzeko zer egin behar dan. Bai, plaza daude. Eta orain, bueno, bilatzen dugu, berez da, 22an Bilbon eta 23an Donostin. Beraz, horre, bintzat, olasatik urbilena, Donostin 23an. Eta berez, hilabetero nago, ja urrian hasi ginen, eta hilabetero gaude hor Donostin, bai Bilbon, Gasteizen eta Iruñan. Aurten ja topera, Euskal Herri osoa hartu dut, eta bai, apuntatzeko, eta informazio guztia daukazue kuyuri.eus web horrian, edo bestela Xakti Olaizola bilatzen, Xakti Olaizola kuyuri edo Xakti Olaizola ahotsa ere, ataratzen da. Webgunea arakatzen ari nintzen, eta ikusten ari nintzen, ahots tailerren argazkiak, eta argazkietan ikusi ditut gehien bat, bueno, emakumeak soilik ikusi ditut, desberdin harremantzen gara ahotsarekin, emakumeak eta gizonak? Harremantzen garen, tailerretan edo eremu horretan. Ez, orokorrean, ez dakitez, nola ikusi ditudan argazkietan emakumeak daudela, ez dakite, emakumeek garrantzi handiagoa ematen diote ahotsari gizonek baino, edo kontrakoa da emakumeek garrantzia gutxiago ematen diotelako agian gehiago behar dituzte tailer hauek,
Ez dakit hori ea horrere badagoen desberdintasun bat ahots erabiltzerako orduan gizonen eta emakumeen artean. Bai, barkatu, eske momenturen baten mosketa bat egon da, baina bai, hartu dut ideia orain. Bai, askotan gertatzen da, tailer mota hauetan, edo yoga, edo dantza, edo alakoetan, emakumeak daudela askoz gehiago, ez? Eta, zentzu horretan, nire lanean, ahotsa da nahiko erreminta ahula, eta normalean emakumeak goizago gaude prest ahul erakusteko. Eta edagian emozio batzuekin jokatzeko, eta oso orokorrean, baina, eske gero, egia esan, ikusten da segituan, zelan tailerretan, bagian egoten dire, bagian 14 pertsonako tailer batean, dago edo bi, baina bai, gertatzen da. Eta baita lotzen da asko emakumeekin, zelan batzutan ohartzen gara zelan dauzkagun gure konplejoak edo gurekiko ahots, buruko ahots horiek, ez? Zuk ez dakizu kantatzen, edo ez dakizu egiten hau, edo bestea, edo itxusia da zara, edo halako ahotsak, ez? Eta, egia esan ahotsa da alduntza erreminta superpotentea, zentzu horretan. Polita iruditu zait aipamen hori, zure web orrian, eta zure diskursoan, nola ahotsaren hautasun horrek, justo ematen dio duen boterea, ez? Justo hor dago gure potere handia. Esango nukela bai, transportablea dela, gure bizitzaren beste arloetara. Bai. Hori da, zeren azkenean gu gaude, Stewart Pearce dan, gizonezko bat kriston estudio polita egin duela ahotsari buruz, eta bera esaten duen zelan zenbat gauza egiten dugun ahotsaren bidez, ez? Esaten dugu madite zaitut, erosten dugu ogia, egiten dugu lana, edo ez, baina zenbat gauza egiten ditugun ahotsarekin. Orduan, ze determinantea den, zelan erabiltzen dugun ahotsa gure bizitzan, ez? Ze ahotsarekin eskatzen duzu kafea. Ze ahotsarekin hitz egiten duzu jendearekin. Eta hori da, zure aurkezpena munduari, eta batzutan gaude familiarizatuagoak edo ez, eta seguruagoak edo ez. Xakti, aipatu dugu tailer hauek egiterakoan nolabait bizitzakoan arrakala edo alde hori, baina pentsatzen dut tailerretara iristen den jendearen artean ere badaudela aldeak euren ofizio eginkizun eta bestelakoi dagokienez, eta hor ere izango dituzula ez, oso anitzak diren tailer horretan parte hartzen duten pertsonak ere. Xakti Olaizolarekin konexioa galdu dugu, segituan berreskuratuko dugu, eta galdera gimarko diot berriro, konturatzen aizelako ez dela entzuten ari. Ezin da hautsi berriz bihotza, nahi gabe azalean murru bat dut, Bai, Xakti uste dut momentu batean galdu zaitugula, baina galdetzen izun tailer horietan parte hartzen duen jendearen jatorriagatik, jatorri laborala. Entzun duzu, ados. Bai, banengoen, baina ez magia egin du. Danetarik etortzen da, egia esan. Berez, kuriosidadea daukan jende guztia. Eta bai, etorri dira gian antzerkian edo estenan ibiltzen den jendea, edo abesten duen jendea, baina baita inoiz ahotsarekin eserrez ez duen egin jendea. Egunerokotasunean erabili bai, baina inoz behintzat beste era batean lan du ez. Eta oso interesgarria da, zelan dan denontzat sorpresa,
edo sorpresa, beste enfoke horretatik lantzea, ez? Norbera entzutea, ja hori da, kriston, gauza ez, gu entzuten gara gure resonantzia kajan, ez, berberan. Hemen hau da, resonantzia guztia hemen dago, eta oso beti ematen dut adibide berdina. Zuk imaginatu, entzun nahi duzula danbor baten soinua, baina danborra buruan jartzen duzu, eta danborra jo. Hori izango da benetako danborraren soinua, edo distorsionatu egongo da, ez? Gu gure ahotsa berdin entzuten dugu. Ez dugu berez, kanpoan entzuten den bezala entzuten. Horregatik askotan zaki, jendeak entzuten duenean bere ahotsa grabatuta mikrofono batean, lehenengo irrati emanaldi horiek, edo mugikorreko audio voice horietako bat bidaltzen denean, nota horietako bat, jendeak esaten du, baina oso gaizki entzuten dut nire ahotsa, ez? Guk entzuten dugulako gura ahotsa barrutik eta kanpotik, resonantzia guztia eta ondoren kanpoko uinak, ez? Mikrofonoa kanpoko alde hori bakarrik hartzen du. Normalean, jendearen sentsazioa da ahotsa ahulago, grabe gutxiagorekin, gorputz gutxiagorekin edo entzuten duela, ez? Uste dut honen begaldu dugula Xakti Olaizolarekin konexio hori, baina mai uste dut denoi gertatzen zen zerbait dela ez Juri. Ze kurioso, gainera, igual egun ezain beste, teknologia, denok daukagun ezakit, mezu grabatzen eta ez dakit zer, baina garai batean itxikian nintzenean oso gutxitan entzuten genuen gure abotsa, igual grabadora batekin edo bideo baten bidez, eta denok esaten, enaiz ni, edo ze abotsa raro daukat, ez? Hor badago ez, Xakti galdera egiten izun, hori kanpotik entzuten garela, mikrofono batek kanpotik hartzen gaituela, eta hor badagoela gorputzaren falta, vibrazio horren falta, ozentasun baten falta, eta gure ahotsa finago entzuten dugula, normalean, kanpotik geu sentitzen duguna baino, ez? Baina oso ezberdina da adibidez, grabatua edo zuzenean entzutea ahotsa. Horregaitik, tailerrean beti ematen die truko bat, egoten gara bakoitzak bere kabuz bere momentua hartzen, eta egiten baduzu horrela, egiten baduzu esku bat zure ahoa horrean jarrita, edo belarrietan nolan, dumbo bezala izango da zina edo, zure ahotsa gehiago helduko da zuen belarrietara, kanpotik, ez? Eta hor askotan jendea harritzen da, eta esan du, ondo entzuten dut ahotsa, ze ahotsa, eta eta ez da grabatuta gertatzen den efektua bezala, baizik eta hobeago gertatzen da. Hori, askotan gertatzen zegoela, dutxan igual, ez? Dutxan kantatzen denok uste dugu, ahots polita daukagula, reverberazio horrengatik, edo ez, hobeto entzuten dugulako gure burua, ez? Azulejoetan, kriston errebotea egiten du ahotsa, eta horregaitik, bai. Bueno, dutxan kantatzearen soluzioaren antzekoa daukazue, Eliza batean kantatzen baduzue. Ostia goza bat, Elizara joan zaleak zareten, eta Elizan utziko dizueten nahi bezala kantatzen, baina gure aita kantatzen baduzue, rever hori hortxe izango duzue zuen ahotsean. Errautxak sanoi dute. Xakti, mila esker, gogoratu, apuntatu tailer horietan Bilbon otsaiako 22, Donostin otsaiako 23, Iruñan martxoak 1, Gasteizen martxoak 2. Xakti Olaizola, anima dadila jende asko tailer horietara, jarrai ezazuela ahotsarekin lan egiten, eta ardezagula gaur bigarrena izan bada, 3. kafe bat ere etorkizunean, zurekin ahotsaren inguruan jarduten jarraitzeko. Primeran, eskerrik asko zuei gonbidatzeagatik, eta hori, nahi baduzue badago orain dela gutxi web orri hori, kuyuri.eus, dana informazio guztia hartzeko, bai ahots tailerrak, bai musikoterapia saioak, banan egite ditu dela ere, eta terapia energetikoa ere. Beraz, mila esker gonbidatzeagatik, eta beste bat arte. Besarka handi bat, Xakti Olaizola eskerrik asko. Laizarri ez dakigu Zai gaude Gure utxunek norbete Zer den zu eta zerken Errautxak sanoi dute Zai gaude Gure utxunek norbete Zer den
Zaren zu eta zerke Errautxak sanoi duke Harrigarria da eta kuriosoa gure ahotsarekin daukagun segurtasun sentsazio baldintzapen hori, ez? Eta batez ere uste dut maskulinitatearekin oso lotutako zerbait ere izan dela. Ahotsa? Aha, ahotsa nahikoa ozen edo nahikoa grabe ez izatea. Nik entzun izan ditut profesionalak, otorrino laringologoak izan dutenak konsultan, eskakizun hori ahotskorrak operatu nahi zituztela, euren ahotsa oso agudua zelako, oso fina zelako, eta horrek gizon bezala segurtasun falta handia sortzen zielako. Prozesu, batzuk deitzen dioten, genero reafirmazio prozesu horietan, ez? Pertsona transexualetan, eta bada operazio bat, edo bada kontu bat zaintzen dena, eta botikerekin, eta kontuekin, kontuan hartzen dena. Ahotsa desberdina dela, eta hori ere, pertsona askok landu nahi dute. Gertatzen da, eta egia da, lanketak badaudela, zirugiatik aratagokoak ere bai, ahotsa nola kolokatu eta non kolokatu, eta, behintzat kontzientzia hori nik uste dut diren tailerretan asko landuko dutela, ez, ahotsaren kontzientzia, eta zure ahotsaren esparruak nola manejatu, baina uste dut, badagoela horre zer hausnartua, hori genero rolekin nola lerrokatzen ditugun ahotsak, eta egia da, hor binarismo ikaragarri batean mugitzen dela guztia, ez? Ahots registroak manatzerakoan ere, ez? Tenorea, sopranoa, altoa, edo baritonoa, edo bajoa, edo beti gaudez gizon eta emakume ahotsekin, salbuespen batzuk badaude, pixkate oso agudo kantatzen duten gizonezkoak. Horrekin batera impostazioa, kaso, nik izan ditut ikaslek, nun bere ahotsa zeuen mozorrotuta, edo impostatuta erabat, bere bizitzan impostatzen dute ahotsa, edo hartu dute, zakiten nola esan, pertsonaje foniko bat, bere ahotsa teatzeko, eta gure lehenengo lana izan bada, hori kendu, garbitu, dekonstruitu, eta bilatu nondik dator zure benetako ahotsa, ez? Niri gustatuko litzaidake berriro pixkat ume izatea gauza askotan, eta hemen ere ume izatea zen. Nik txikitan ikusten nuen Doraemon euskeraz, eta bekeskintzen zuen, eta bikoiztuta, eta Doraemon, uste dut egiten zirela referentziak katua zen, baina katu arra zen, mutila zen. Baina euskerazko ahotsa emakume batek jartzen zion. Eta ahotsa entzuten badut orain, emakume baten ahotsa bezala identifikatuko nuke, baina nik ikusten nuenean Doraemon, nuen pentsatzen, hau gaizki eginda dago, mutila balin bada zergatik dauka emakume ahotsa. Eta tira, katu bat zelako, baina nik uste dut Nobitarekin gertatu izan balitz ere, enukela pentsatuko, ez? Txikitan agian ez diozula inbesteko harreta jartzen horrelako gauzei, eta nire gustatuko litzeak berriro gume izatea, eta horrelako gauzak baita ez zalantzan jartzea, ez? Ez ematea inbeste garantzia, hau emakume kontua da, hau gizon kontua da, hau emakume ahotsa, hau gizon ahotsa. Zer den montre. Gauren zauriari gatza honekin egingo dugu urrengo minututxoa, eta bagoaz azken ordukoaren bila estudio zentraletara hementxe naiz irratian kontatu nahi dizuegu, zer gertatzen ari den munduan. Zauriari gatza bota diot arrasto daunain betiko Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. 10 minutu gutxiegi dira disko batek atzetik duen lan guztia azaltzeko. Musikaria. Astelehenetik ostiralera, gaueko 11:00, Iker Gurrutxagaren eskutik. Naiz irratia. Naiz irratian gara esan da bezala bigarren kafea hartzen zuekin, urrengo ordu bete guztian erariko gara, baina azken orduko leku egin bar diogu, hementxe, goizeko 11:00 ditugula oinatza izpuru egunon.
Egunon bai, bigarren kafeako lagunok, Raimundo El Canasteiro musika taldeak berez atzo zuen epaiketa dakizuenez, atzeratu egin dute eta UPNeko Lizarrako alkateak koska bat igo nahi du orain errepresioa eta 4 urteko espetxe zigorra eskatu du akusazio gisa haien aurka. Nafarroko lurralde epaitegia ari da aztertzean gaia. Joan den abuztuan Lizarrako jaietan udalak txosnagunea lekualde atzerabaki zuen eta horra hasi zen ikamika. Herritarrak harritu ziren eta hori ezaski gainera eta herriko labota peñari festetan izaten zuen espazioa ere hartzea debekatu zioten. Horrek arrabotsa sortu zuen eta ez ziren gutxi izan erabakiaren kontra agerturikoak. Horien artean Raimundo El Canasteiro taldeak Bif de Alda kantua kaleratu zuen Marta Ruiz de Alda UPNeko alkatari referentzia eginez. Abestia kaleratu eta segituan etorri ziren erreakzioak UPN salaketa jarri zion taldeari, alkateren kontrako irainak eta mehatxuak egotzita, taldeko 5 lagun epaitegira deitu zituzten eta atzeratu egin dute. Lizarrako epaitegiak esan du, auzia atzeratu egin duela ikusteko Nafarroako lurralde auzitegiak bere gain hartzen duen ala ez auzia. UPNeko alkateak hori nahi baitu delitu penal bilakatzea, gorrotoa eta indarkeria sustatu nahi dutela edo sustatu dela taldeak bere aurka esanaz. Eta hala Iruñean epaitu eta 4 urteko espetxe zigorrera igo nahi du eskaera Lizarrako udalak. Horren aurrean 237 euskal artistek taldea babestu eta udal gobernuaren jarrera gaitzetxiz oharra kaleratu dute. Beste epamen bat, etxebizitza legea aplikatzeko oztopoa salatu baituzte etxebizitza lege eskubidearen inguruan aritzen diren eragileek. Hala Gipuzkoako Aldundiko ogasuna seinalatu dute tentsio eremu izendatzeko udalek behar dituzten datuak ematea atzeratzen ari delako. Katastroaren eta herritarren ogasun datuak ez direla ematean ari ohartarazi dute. Estopetxe kaleratzeak Alokairu eta Azora taldeek kaleratu dute oharra. Erakundek etxebizitza lege aplikatu eta Alokairuei topea jartzeko udale beharrezko dituzten datuak ez direlako ematen ari. Horre prozesu atzeratzen du eta lega jasotzen dituen neurriak ezin aplikatu dabiltza. Ez da berria, zenbait eragilek aldez aurretik salatu bai dute Aldundiek datu horiek ematean atzerapenak daudela. Nafarroako gobernua kontua da bere gain hartu duela prozedura guzti egiteko ardura, Euskal Autonomia Erkidegoaren kasuan berriz, udalek txostena eta eskariak egin behar dituzte eta horretarako Aldundien eta Lakuako gobernuaren datuak behar dira. Datu horiek emateko atzerapenak, tentsio eremu izendatzean, martxan jar daitezke neurriak atzeratzea dakar. Esaterako, errenteria dakizuenez, jadenik tentsio eremu izendatu dute, baina Alokairuei ezin die topea jarri, Gipuzkoako gasunak behar dituen datuak ez dielako ematen. Eta hori ala, bai Lasarten, bai Donostian eta baita Irunen, mozio bana erregistratuko dituzten gertatzen ari den hori salatzeko. Bueno, 12 eta 3 minutu jotzea, rauxe beraz lagunok momentuz kontatzeko genuena. Ez dugu inor nahastuko oinatz, 11 eta 3 minutu, baina 12etan bueltan izango zarete informazioarekin hemen naiz irratian, beraz ordura arte agurtuko zaituztegu. 11 eta 3 minutu entzuleok, bagoaz aurrera hementxe naiz irratian. Zenbat okupatzen du gertakari batek, ez du toki bera, ez du toki bera, nere buruan edo amatxiren etxean, ez du toki bera, ez du toki bera, Mendebaldetik kanpo notizietan edo eriaren altzoan. Zenbat okupatzen du uki ezin denak, ez du toki bera, ez du toki bera, amoranten ohatzea presidentearenean, ez du toki bera, ezin du eduki adarren aitzinean, zaldiaren lasterrean edo bortxazko bakardadea. ¡Aupa, Nacho!
bat okupatzen du kantu labur unek. Ez du toki bera, ezin du eduki lagunen hauetan, gorraren eskuetan. Ez du toki bera, eta ez nuke nahi amaren bularrean, komisaldegian edo zure aurikularretan. Bularrean puskada, bertze bat atzpuntetan, begietan ageri zait, xoko txiki bat. Alden mura utziz, nere gorputza bizitzen lasai bezainari, adi bezain lasai. Bularrean puska bat, bertze bat azkuntetan, begietan ageri zait, xoko txikiak. Alden mura utziz, nere gorputza bizitzen lasai bezainari, adi bezain lasai. Goizeko 11:07 minutu izango dira laizter, zenbat okupatzen du Nacho Feliperekin olaia intzi arte, eta hemen txeguke dagoeneko, gaur irratiaren mundu egunean Euskal Herriko lehen emisioetara, emisio zaharretara begira jarri behar du. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Euskara egaz, bai, irakurleak gizaldi hontan bertan baztertua, zokoratua, aurkitu genuen hizkuntz maitagarria, arranoaren antzera, baina zer diot arranoaren antzera. Arranoa baino erosoago, arranoa baino kementsuago egaz dabilkigu. Itxaso zabala txikia da beretzat. Etxeorma eta mendirik handienak alde batetik bestera igarotzen ditu argizpi batetik sartzen den errestasunaz. Une berean, 100-200 tokitan aurkitzen da. Ez dago beretzat mugarik. Erbestera sartzen da han dauden euskaldunei atsegin malkoak isuriarazi eta arrotzei bizi dela eta gero eta kementsuagoa dela aditzera. Bat edo batek galdetuko du honezkero, baina nola dabil gure euskara egaz, nola? Hemen aurrean daukadan, tresnatxoa zure aurrean bazeneuka, etzenuke hori galdetuko. Hitz egin beti euskeraz, dio oraintxea hots ezagun batek. 11 euskaldunek entzungo zuten abestia hauxe, guztiek entzungo egingo ote diote ba, ez du uste. Fernando Amezketarraren ateraldiak Eskoziatik Marrokoseraino entzun dituzte. Ator Mutil eta Ijituak abesti talde batek goxoki abestua Madrid eta Parisen entzuten dira. Radio Donostia irratizkin bikainari zor dizkiogu, euskara zabalkunde eta garaipen hauek. Radio Donostia dela eta dabil gure euskara kutxuna egan. Radio Donostia dela eta jakingo dute herri askota askotan euskara badala.
Horrela aurkeztu zuten 1932an Joseba Zubimendik eta Ander Arzelusek egin zuten lehen euskarazko irratsaioa. Etzen izan lehen aldia euskara uinetatik edatzen zela, baina irratsaio horrekin eman zitzaion hasiera euskarazko irratigintzaren bideari. Irratiaren garrantziaz eta beharraz aspaldi jabetuak ziren garaiko euskaltzaleak. Eta 1932ko martxoaren 2an gauzatu zen aukera hori. Asteroko euskarazko programazioari hasiera emanez Union Radio Donostian. Asteazkeneroko irratsaioa ordubetekoa zen. Ta astero egiten zen etenik gabe. Are eta Errepublikako gobernuak 1934ko urrian debekatu zuen arte. Guztira 137 saio egin zituzten. Not so far from here, there's a very lively atmosphere. Joseba Zubimendik eta Ander Arzelusek esan bezala sortu eta garatu zuten lehen euskarazko irrati programazioa. Horretarako tarte bat alokatuz garaian Euskal Herrian aireratzen zen irrati bakarrean, Union Radio San Sebastian, Union Radio Donostia emisorean. Eta bertan hasi zen bere aitarekin batera speaker eta aktore moduan Amale Artzelus. Euskal Irratiko lehen emakume esatari eta aktorea. Amalek 8 urte egin berriak zituen irratian hasi zenean eta bere aitak Anderrek idatzitako bakarrizketak eta elkarrizketak gauzatzen zituen mikrofonoaren aurrean. Garaiko euskaltzalen laguntzarekin gauzatu zen beti zuzenean egin behartzen irratsaioa, hitza, abestia eta musika, dena zuzenean gauzatu behartzen irratiaren mikrofono aurrean, eta hantxe elkartzen ziren baita ere Jose Aristi Muñoa Aitzol, Xabier Lizardi, Telesforo Montzon, Emeterio Arrese, Horixe, Errandonea, Toribio Altzaga, Behorlegi, Basarri, Elbira Zipitria, Dunixi, Tomas Garbizu, Aita Donostia, Aita Miguel Altzo, Jean Lafite, Oxobi, baina izarra Amale zen, Noski bai, 8 urteko Amale zen benetako izarra. Baina nola otu zitzaien astea? Bai, Joseba Zubimendik El Pueblo Basko egunkariko euskarazko atala zuzentzen zuen, eta Ander Arzelusek El Dia egunkarikoa. Ez dakigu zeren aitzakitan, baina bi lagunek elkarri jokatu zioten galtzen zuenak bestearen egunkarian artikulo bat idatzi behar zuela. Artzelusek galdu zuen eta hauxe idatzi zuen lagunaren egunkarian. Oroitzen alaiz, Joseba. Atzo zinean izan anauk. Gabero radio entzun ohi diet, eta antzoki zine eta radio nahastu ditu kokteilik bihurrienean. Burua zoratu zidatek, eta irudipenik zalapartarienak irten nahi bizian zebizkiat. Irudipen zoro horiek eusko gaztediara eskaini nahi zizkioat. Zoro batek egon zintzo zoratu hoi dituala etziote ba. Ia ba, zorakeri abek norbaitek egi bihurtzen ote dizkiken. Antzokia, teatro, irudibiltegia, zinea, irratizkina radioa, haze 3 lagun gure zabalkunderako, eta 3 gure deiaren zaizai bezala, hortxe da, dauzkagunak, jakine gauza guztietarako bezala, diru apur bat behar, eta diru apur hori duanaren eskutik ezpadator. Hor dagoa botata zegoen. Eta bi lagunak Donostiako eusko gaztedi aukeratu zuten hor dago hori jokatu eta irabazteko. Hori ere etzen kasualitatea izan. Joseba Zubimendi burukidea baitzen eusko gaztediren Euskadiko batzarrean. Eta horrela elkarrekin eragin zutenak gauzatu zuten. Horretarako Gipuzkoako Aldundian diru laguntza lortu zuten. 1.500 peseta lehen urterako. Berez, 9 hilabetetarako. Finantziazio eskuan, usta garaia etzegin gehiegi atzeratu. Joseba Zubimendik honako argitaratu zuen El Pueblo Baskon 1932ko otsailean. Aspalditik amets gozo bat bezala, gure buru barruan jiraka zebilen asmo bat, laster betetzeko bidean jarri zaigu. Ez da txantxetako asmoa, irratizkinez, radioz, astean ordu bete osoa euskeraz egitea. Eta iritsi zen eguna, 1932ko martxoaren 2 arratsaldeko 8etan, 7 erdietarako zegoen iragarria, baina badakizue, arazo teknikoak. Abesti honekin hasten zen eta hauxe izan zen sintonia, 137 saioetan gure euskarazko irratsaio honen sintonia. Hori dugu Euskal Irratigintzaren lehen sintonia.
Irratsaioari esangura handiko beste abesti batek ematen zion amaiera. Agur jaunak, pianoz joz eta deklamatuz amaitzen zuten irratsaioa. Pena bat, grabaziorik ez dugula. Eta gu batzutan reggaetoia jartzen, nola aldatu den euskarazko irratia. Lehenengo irratsaioak sekulako arrakasta izan zuen. Jasota daude adibidez Dominique Dufo, senpereko notarioak bidali zuen gutuna. Ze dena artxibatuta dago oraindik ere. Eta gutunean aipatzen zen, pozik zegoela. Donostiako euskalduna nahiak bihotzetik agur eta eskerrak, nire belarriak beteak dira zuen kantu xarmangarriez. Alegia, kontu eder eta jostagarriez, iruditzen zaute ametxe txoragarri batean bizi izan naizela. Ez, zuen andere gizon gazte hots pilunkigarriak aditu ditut, mundu hontako euskaldun guziek aditu dituzten bezala. Obra handiari lotuak zarete. Ez lotxa, eta segi gora zuek, gora eskualdunak, gora gure Euskadi. Ez da harritzekoa Lapurdi eta Oro Har Ipar Euskal Herritik eskutitzak jasotzea. Emisorea Igeldo mendian kokatu zuten eta uin ertainetan eta ilunabarrean gauez 2 kilobateko potentziarekin emititzen zuten. Beraz, arrazoi teknikoak eta hurbiltasuna medio, Ipar Euskal Herrian, Hego Euskal Herrian baino hainbat lekuetan baino asko zerrazago sintonizatu ziteken Donostiako irratia. Kexak eta kritikak ere iritsi ziren. Horien kopia batzuk Koldo Mitxelena kulturunean daude. Adibidez, pertsona batek haserrea adierazi zien honengatik. Por conceptos molestos e injuriosos que el parlanchín dedica con tal mal gusto a lo que llaman gallegos, quiero decir, españoles. Kritikek ez zituzten geldiarazi ordea. 127 saio, astero. Ordu bete horretan, hizlariak eramaten zituzten. Txistulariak, bertsolariak, soinujoleak, olerki errezitatzaileak, abeslariak, gehienak Gipuzkoarrak, baina noizan behin Nafarroakoak eta Ipar Euskal Herrikoak baita ere. Zuzenean egiten zuten eta horrek bere lana eskatzen du. Ondo dakigu guk zer den hori irratsaio bat zuzenean egitea. 1932an idatzitako gutun honek aste honetan bertan bigarren kafean idatzitakoa dirudi entzun ondo. Irratsaioa astero berritu behar da, eta ez da erraza 8 egunen buruan artista berriak aurkitzea. Arratsaldeko 8etatik 9etara ordu bete hori betetzeko. Egia da inor gutxik egin dio lauko parte hartzeari, baina gauza batengatik edo bestengatik azken orduko hutsegiteak ere gertatzen dira. Guri gertatzen egun bezalaxe. Eskerrak kolaboratzaile paregabeak zituzten guk bezalaxe. Tamalez, 1934ko otsailaren 10ean, indarrean sartu zen irrati bitartez gai politikoak edo gai sozialak edatzeko debekua. Eta beraz, itxi egin behar izan zuten irratsaioa. Baina, ez betirako. Sinistature pizkat egiten duzu, eta gau zure burua hola atzean ikustea, ja berdin zaizu. 10 segundoa sartu, edo 30 segundoa, ja zureak egin du. Hor puesto bate bakarra balio du irabaztea. Gainentzekoa babai, ekonomikoki zerbait garrantzi pixarra badu, ez, diru haiengatik baino ez. Hor irabaztea da. 1935ko irailaren 19an, Joseba Zubimendik, 1935ko Kontxako estropadak zuzenean eman zituen Union Radio Donostiatik. Entzuten ari garen hau ez da hori. Entzuten ari garen hau 80ko hamarkadako kontakizun bada, baina jarri nahi genuen, bazuek irudikatzeko gutxi gora bera nolakoa izan zen Joseba Zubimendik
Zubimendik 1935 egindako ura. Hoixe izan baitzen Donostiako estropaden lehen zuzeneko erretransmisioa. Baina ideia bat egiteko esan bezala, 82ko hau jarri dizuegu zuek pentsatu 35koa dela. Iraiaren 19 dela eta osteguna dela. Izan ere, itsasoaren egoera medio bigarren eguna atzeratu behar izan zuten eta etzen igandean jokatu oiden moduan. Egun horretan, Txubillo mendian, Igeldon, jarritako linea baten bitartez, zuzenean eskaini ziren lehen aldiz, Donostiako estropadak irratitik. Eta horrela kontatu zuten nola Pasai San Pedrok Hondarribiari irabazi zion urte hartako bandera. Hori izan zen irratia berreskuratzeko lehenaria. Eta hilabete gutxitara iritsi zen urrengoa. Begira ze polita. 1936ko ekainean, Ander Arzelusek prestatu zituen irrati bitarteko euskara ikastaroak eta euskara eskolak emititzen hasi ziren. Egunkarian etortzen zen txantilloi moduko bat, eta gero irrati bidez, esaldiak errepikatzen zituzten, eta orduan jendeak ikasteko aukera edukitzen zuen. Euskarazko ikastaroak irrati bidez polita, bai? Bai, ederra da, Bai. Baina. Ze pasa zen. Uztailaren 18an piztu zen gerrak, Euskadi matxinatu frankisten esku geratzea eramantzuela eta erbestera, bidali zituen aitzindari haiek eta erbestera bidali zuten abian jarritako euskarazko irratigintza. Baina ez zenuten usteko historio hau hemen amaitzen zenik, ezta? Lauaxeta, Aitzol, Zubimendi eta Ander Arzelus Luzearren pizkundeko belaunaldiark aurrera segitu zuen. Ez zuen amore eman eta horrela, gerraren erdian bazen ere euskera sartu zuten irratietako albisteetan. Eta euskarazko lehen egunkaria sortu zuten eguna izenekoa. Ta irratiarekin zen, zego hemen irratia zari gara. 1936ko urriaren 28tik euskarazko informatiboak aireratzeari ekin ziotela Bilbo irratian. 3 albistegi elebidun egunean. Basarri bertsolariak Donostian egin zuen bezala, Bilbotik egindako irratsaioetan parte hartzen segitu zuen. Bertso bat irratitik zabaldu zuen 37ko apirilan Durangoren bombardaketaren ondoren. Eta nola ez, irratiaren bitartez zabaldu zen Gernikako bombardaketaren berria. Agirre lehendakariak irrati bitartez munduari zuzendu zitzaion, Biarramunean apirilaren 27an, Gernikan gertatutakoa ezagutarazteko. Basati beltzean negar egiten dezu aleatxetzean ni ere triste nabil zuta zoroitzean negar egiten dezu aleatxetzean ni ere triste nabil zuta zoroitzean. Eta gero urte asko beranduago iritsi ginen gu. Iritsi ziren beste irrati batzuk eta iritsi zen naiz irrati halako batean eta horrela guk ospatzeko aukera daukagu, irratiaren mundu egun ospatzeko aukera daukagu, lehen euskal irratsaioaren sortzaileak gogora ekarriz. Eta grabaziorik ez balin badago, nola dakigu hau guztia? Historialari askok lana egin dutelako gurera ekartzeko historia hauek, eta baita ere gordeta daudelako Joseba Zubimendik oso ondo gorde zituelako artxiboetan eta bere etxean eta bere ondorengoek oso ondo zaindu dituztelako gutun pila bat, egunkarietako albiste pila bat, ze grabazioak ez zauzkagu, baina grabazio bakoitzaren urrengo egunean agertzen ziren egunkarietako kronikak horiek ikus daitezke gordeta daude, eta gaurkoan bereziki eskerrak eman nahi dizkiogu Koldo Ordozgoiti Juaneneari, Inazio Mujika Iraolari, Elisabete Garmendia Lasari, eta Zubimendi eta Arzelustarren familiari ze liburu eder bat osatu zuten duela urte batzuk, Euskara Egaz izenekoa, eta liburu hori irakurtzen aritu gara, eta liburu hartatik atera ditugu hainbat anekdota, beraz, arakatu zuek ere sarean oso politia delako Euskal irratigintzaren sorreraren kontu hau. Igeldo menditik
irratia egiten. Ez da ideia txarra, Ez da bat ere txarra. Goiuri, basarri irrati uinen bitartez bertsoak botatzen ari zen horretan, jaio zen, gerora euskal kulturan eta musikagintzan ikaragarrizko pixua izango zuen. Emakume hau, askotan nahiko aintzat hartu ez duguna. Lourdes Iriondo. Errotazar maitea, uraren ertzean, uraren ertzean da, basati beltzean, negar egiten dezu, alea txetzean, ni ere triste nabil, zuta zoroitzean, negar egiten dezu, alea txetzean, ni ere triste nabil, zuta zoroitzean. La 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 Keep calm and bigarren kafea. Goizeko 11:27 eta hemen gure txatean dagoeneko zalaparta. Zergatik arkakuso datorrelako. Kaixo, noiz tokatzen da 1000. saioa. Irratiaren egunon dio. Irratiaren egunon zuri ere. Iruñe astiz larun be. Egunon! Eta zorionak. Hemen irratia egiten jarraitzagatik. Ondo azabiltza. Bai, etorri berri naiz gimnasiotik. Ze aste honetan hasi nire fit era baino gehiago nire burua zaintzeko era. Aha, garaia beraz. Edo Bai, modua, biak. Hori da. Baina, ez nator nitaz hitz egitera, baizik eta. Pixkat bai. Ze gaur ditudan gaiak dira nolabait, beti ekartzen dituan gaiak, nolabait zergatzen naute orduan, horregatik ekartzen ditut ere. Baina, nahi dizut galdera bat egin, ze, lehenengo gaia badu zerikusia kotxearekin, karneta ateratzearekin, nola gogoratzen dituzue? Duela zenbat zen, ni gaur gauean, hola inkostienteki, jarri naiz pentsatzen, eta konturatu naiz duela 6 urte, 17, aurten egingo ditu 17 karneta dudana. Niko Nola da posible arkakuso zuk 20 urte dauzkazu? Ja, tio, beste bizitza batekoa. Karnetaren reenkarnazioa. Nik orain dela 20 urte atera nuen. Ara? Eta oroitzapen xelebrak ditutzen ere, irakaslea oso tipo xelebra zen. Oso xelebra. Xelebra ondo edo xelebra gaizki? Xelebra nahiko ondo, baina. Hemendik entzuten ari balin bada, Mikel, ia izia patoa. Bapatean gindoa zen da, gelditu. Eta nik hostia zindet, frenatuta. Eske, aztu itzaiak umentzako partelak erostea eta etxin jomene lau argi jartzen ziren da supermerkatu jote zitzaidan. Ez oso benetazkoa zen. Eta bai, ez da gizero xibardeto potitok edo bestea eta farmazi paren da. Kizun susto gamate zizkidan, ze bapatean goatzen zan bia eta ikusezun farmazia eta hostia, umentzako potitok eta ze pasatzen, Mikel da? Potito grasa izkita, etxin hemen da. Eta tipo xelebra, baina egia zan, oso divertigarria, eta nik arekin ikasi, par batzuk egiten genituen egia zan. Eta gogoan duzu
dirutan zenbat izan zen? Bua, ez. Ideiarik ere ez. Zenbat 20 urte hauetan asko. Eurotan zen hori bai ez da ez dakit. Baina, bueno, ez hainbestegatik, Oraindik seguro etxeen prezioak pezetatan pentsatzen genituela. Ni zain nago, baina daukat anekdota historiko batez ere examinadoren artean. Osa, ni atean nuen karneta bendela 11 urte nire umea jaio zenean, porque ni beti ikuskizunetara autobusez, eta nire kabuz, baina ja umea jaio zenetik, esatezu, beharrezkoa izango zen etxen. Eta hasi nintzen ateratzen, teoria lehenengoan kateatu, bigarrenean bai, eta baneukan ja data, kotxekin azterketa iteko. Eta justu egun hortan jaiotzen da nire semea, gaueko 0003an, orduan gau pasaz, 24 ordu ospitalen, eloin gabe, estresa eta denetatik, ez? Eta deitzen dut, goizeko 9 nola, aizue gaur atxalden, ezingo dudala egin azterketa, porque aita izan naiz. Eta esate diate, hori ez dago kontemplatuta, zu etorri behar zara. Hori ez da osasun ez dakizer, hori ez dakizer, eta etorri behar zara. Eta nik esaten, baina, zuek erakutsi didazue, estresatuta baldin banago, ez banago zentratuta, beste problema, ez hartu volantea, eta hoen derrigortzen ari zareten, volantea. Estres egoera batean, urtiaren aurrean jarri nahi zintuzten. Eta niri esaten, etorri behar zara txalden, azterketa egiteko, porque bestela boi pasatzen, eta gehiago ordaindu behar zan bigarren txandan, eta, zer egin, jo nintzen urgentzitara, agineko mina faltsu bat interpretatuzkero lortu nuen permiso bat, ez zintunak idatu porque agineko mina dauka, eta horrekin bai, baina itaizetagatik ez. Ostras. Eta bi aste pasata jo nintzen azterketa, examinadoreaz, zuzara itaizan dena, ez? Osea, ja, beraiek bazekitela, utxune bat zegoela, edo zerbait ez zegoela kontemplauta, eta probatu nuen, baina oso kurioso. Ez que, horrelakoak izaten dira, ez aurrekoan aipatzen genuen ezkonduta 15 egun dauzkazula, baina zure ama hiltzen badabi, eta horrelakoak, batzuetan trampa egin behar da. Agian egongo da norbait eduki duena dolu bat edo lako zerbait, eta ezin ziolako buelta eman, ezkontza papera firmatu dela, 15 egun edukitzagatik, maizu behintzat, edukitzen dituen hor baliabideak, otu zitzaizuen zer egin, oztopo horri, eske, klaro, zure umea jaiotzen den egunean nola joango zara gidabaimeneko azterketa egitera. Ez burua ez daukazu hor. Ni ez dengoen horretako. Supermerkatura joatea ere. Eta min handia eman zidan, urgentzitara jutea eta ordu horiek nire umearekin ezagotia. Baina, malmen horrez. Nik Iruñe lehengo urtean atera nuen gidabaimena. Horrela ja zaharkituta, autoeskolako zaharrena nintzen. Bueno, ez dakit zaharrena nintzen, behin joan nintzelako teoria etxean egin nuen ere kaxa, testak egiten eta hola, baina esan ziguten, azterketaren aurretik azkeneko egunean, horrela egingo zigutela repaso moduko bat, etxetik ari ginen ontzako baita ere, eta han joan nintzenean, konturatu nintzen, zaharrena ez nintzela. Baina, egia da, ni baino zaharragoak zirenak, kanpotarrak zirela. Beste herrialderen batetik etorritakoak zirela, beraz, Tolosan jaioak, horien artean bai ni nintzela zarrena dudari gabe, 29 urterekin. Eta gero, teorikoa atera nuen, egia guztia kontatuko dizuet. Nik ere kontatuko dut egia zenbatean gainditu nuen. Azterketa teorikoa aspaldi gainditu nuen. Duela urte batzuk. Eta orduan ze gertatzen da? Ostras, gogoan dut hau. Zuk egiten duzula azterketa teorikoa eta gero praktikoa egin behar duzu, baina iraungi egiten da, kadukatu egiten da teorikoa. Zuk ezin duzu atera azterketa teorikoa gainditu 2025 urtean eta 2030 urtean praktikoa. Ez, denbora tarte bat dago, eta nik gainditu nuen teorikoa lehenengo aldiz joan nintzenean, eta gainditu. Teorikoa, hori banekien teorikoarekin enuela arazorik edukiko. Eta gero bizitza, gurutzatu zitzaidan, gauzak lanak, autoeskola low cost batean izena eman nuen, eta izan zen nire akatsik handiena. Low cost ezer. Oso, zer? Low cost hasieran gero ez. Ez low cost etzelako, baizik eta
irakasle kopurua oso urria zelako, klaseak baita ordutegia desberdina zen eta ordutegi gutxiago zeukaten, jende asko zegoen, antolakuntza desastre bat zen, orduan nik klaseak egin nahi nituen, baino ez nituen lortzen orduak, eta horrela, horrelako hainbat arazo medio, kadukatu egin zitzaidan teorikoa. Eta orduan gero berriro atera behar izan nuen. Eta berriro lehenengoan gainditu nuen, baina bueno, lehenengoan gainditu nuen, baina bigarren aldia zen egiten nuela teorikoa. Eta gero praktikoa, esango dizut. 3. gainditu nuela. Nik ere! Gorkak dio berak ez duela behar. Gora garraio publikoa. Karo, behar. Gora, baina batzutan garraio publikoak ere buruko minearrak ematen dizkigu, Hala ere nik ulertzen dut, osea, behar ez baduzu zateratzea, baina adibidez niretzat bazen beharra, nik ez dut kotxerik, nik erabiltzen dut amaren kotxea, beti, eta behar nuen entrenatzera joateko. Ze ordura arte joaten nintzen bilabesan, osea, nik DBH eta batxillergo atera nuen, 19. bilabesan, hartzen nuela lehenengo paradan, eta jaisten nintzen azkenekoan. Wow, nondik nora egiten zenuen hori, Iruñe? Barainendik Ursulinetara, gaur egun Liceo Monjardinera. Bai, bide pixka dago, bai. Bai, eta geldialdi desente. Osea, banituen ja kontatuak eta denak. Eta aldizkizuet buruz esan. Orain ja luzatu dute eta ja ez azkena eta... Baina laren luzea da. Bai. Eterna. Baina, bueno, total. Claro, gero bueltan nik entrenatzen nuen nagusiak zirenekin, nazionalean jokatzen zutenekin, orduan bukatzen genuen gaueko 11etan jatzeola bilabesarik. Orduan nire amak etorri behar zuen. Karneta atera arte nire bila, orduan zen jaleo bat. Orduan beharraren gatik. Baina, bueno, esan nahi nuena zen. Ekartzen dut gertakari bat, niri zerbait antzekoa, bueno, nire lagun batei, gertatu zitzaion, albiste ez da nire lagunarena, ez nirea, badazpada. Baina, imaginatu, zaudetela hor, zue praktikoarekin, zuen bigarren egunean, niri bigarren egunean atera ninduten autopistara. Eta ni, ai, lehenengo egunean hartzen nuela rotonda 10 kilometro ordura. Bueno, total, imaginatu zaudetela gidatzen, eta bapatean, poliziak geldiarazten zaitu. Ai, ez. Eta zergatik zen? Zure ondoan zegoena, zure irakaslea, lotan zegoelako. Zer diozu? Barkatu? Barkatu? Ikusten, nire Mikelek potituak azten zituen, baina ez lo hartzen inoiz. Eskerrak. Bai. Pues hau Katalunian pasa da, mozoek gelditu zuten autoeskolako kotxe bat ikusi zutelako kopilotoan zeola lo, eta badazpada gelditu zuten, konprobatu zuten ikaslea zela gidatzen zegoena, gainera bere bigarren klasea zela, eta bueno, egin zizkioten froga... nola da, irakasleari eta... positibo eman zuen alkoholean. Iepa. Mozkorra zeuden? Mozkorra eta lo. Mozkorra. Lo, bezperako mozkorraldiaren ondorioz, eta oraindik pentsatzen dut bezperako arrastoak zituela. Ez dakigu bezperakoa zen. Bai, ze berez, orain jada 0,1 miligramo litroko muga, osea da superbaxua, lehen zen 0,25. Pues irakasle honek eman zuen 0,29 miligramoko... Oh my goodness. Bai, agian, pues joango zen bazkaltzera hartu zuen esto, eta claro, zen justo bazkal ondoren. Osea, nik ulertzen dut hor, matea siestika zaude hor goxo zen, nik ez dut okerrago pasatu masterreko klaseetan, joan behar nintzenean, lanetik atera eta horra 4:00 5:00 muga hori zen ni horrela lokartzen. Baina, ikasle gaixoa. Txiste txar bat, nik uste badakize modeloa zan kotxea, zan forsiesta. Oso txarra txistea, bai. Bastante txarra txistea. Haizu, Arkakuso esan dezu, 0,1 dagoeneko sartu da
aplikatzen ari dira jartzea espero dela. Jartzea espero da, ez? Oraindik 0,25 dago. Nik esango nuke, igual irakaslek eta polizik eta bomberok Bai, gidari profesionalek eta beste, bai. Bai. Gaur justu ikusi dut, txio bat, uste dut, Ingalaterrako horrela telebistako celebrity bat atxilotu dute, gainditu duelako 3 aldiz, gidatzen zijoan, eta instribu bat eduki du, eta gainditzen zuela 3 aldiz kokaina maila. Eta orduan, iruzkin guztiak ziren, etxoin, baina badagoela kopuru batera arte kokaina hartu dezakezu. Zan, tasa gainditu du, irukoiztu du, tasa... Karo, pentsatzen dut, zuk kokaina konsumitzea, nolabait aintzat hartzen bazaizu, kokaina hori desagertzeko prozesu hortan egunak iraungo dituela. Eta beraz, egongo dela, zuk duela 2 egun kokaina hartu osteko arrasto hori edo legala izango dela. Pentsatzen dut, ez dakit hau, Hemen kokaina ezin dezu. Ilegala da eta punto. Alkola legala denez, 0,2, 0,2 sustantzia ilegala bada. Bai. Ez da baida interesante. Hemen autoeskolan erakusten dizute botikak hartzen ari balin bazara, antihistaminikoak, horrelakoak, legalak diren gauzak, eta orduan ezin dezula gidatu, eta kontemplatzen direla horrelakoak, baina, karo, kokaina ezin du baimendu inork. 0,3 arte baimenduta kokaina. Kokaina ilegala da, baina konsuma ez da ilegala. Inork ezin zaitu salatu kokaina konsumitu izanagatik. Baina zu gidatzen badezu. Kokaina saltzeagatik sala zaitezkete. Existitzen bada horrelako mugaren bat edo, zu nola edo ala deitzen ari zara konsumorako. Horren atzean dagoena da, permititzen dala. Hori da. 0, ez dakitzen batera arte, kokaina kontsumitu, eta orduan... Paradoxikoa, bai. Barkatu, Goiuri. Albistera etorrita kontatuko dizuet niri gertatu zitzeana. Ipatu dan bezala nik praktikoa 3. gainditu nuen, zergatik. Lehenengora aurkeztu nintzen 15 klaserekin, nire irakasleak esan zian ez nuela gaindituko mutilek normalean 17 klase behar dituztelako eta neskek 21 baino gehiago. Eta orduan ze pasatu zen, nengoela hor kilikolo, eta ze gaur egun, duela 4 urte behintzat autoeskolek zeukaten aztertzailek, baina botere handiagoa erabakitzeko nork gainditzen zuen. Eta nork ez, eta hori aztertzaile batek esan da, Eta 2. jarri nintzen oso urduri, suspenditu nuen, eta 3. ja ongi. 3. erako, klaro, klaseak ematen jarraitu behar nuen, eta gidatzen nuen ja ongi. Imaginatu nola gidatzen nuen, lokartzen zela dire irakaslea. Eta bakitzu zer egiten nuen, apuratzen nuen, frenatu behar nuenean, orduan ematen nuen frenazo brusko, eta esnatzen zen, imezia, cuidado. Eta zu, cuidado zazela hemen lokartuta, eta nik gidatzen ikasten ari naizela. Eta ben pintxatu genuen, eta esaten zian, pero ¿por qué no acelera? Zergatik ez duzu gehiago... Altzen, bai. Bai, ari naiz, daukat, barruraino zamatuta azelera gailua. Eta batean hasi zen kotxea boteak ematen. Eta orduan, ikasi nuen, lehenetzen ematen ez dakit orain, ikasi nuen errueda bat aldatzen. Bai, niri irakutsi zidan nire irakaslak baita. Nik aitortu behar du nire irakaslea oso jatorra zela, oso gaztea, ni baino askoz gaztegoa. Bai, Bai, hori ere bitxia dela, klaro, noski, nola, nik 29 nituen, nire irakaslak igual ziten 23 horrelako zerbait. Eta oso jatorra zen, eta orduan, antxe biltzen ginen, txor, pila bat izketan. Eta behin planteatu genuen, nik galdetu nion, karo, ni oso beldurtia naiz gidatzen ari naizenean, eta kotxeak eta beldura ematen dit, eta orduan galdetu nion, norbait harrapatze genuen, eta norbait akatze balin genuen, zeinen errua zen. Bere errua zen edo nire errua zen. Karo, nik oraindik, hasierako klaseak, nik oraindik ez daukat autoaren kontrola, zuk pedalak dauzkazu, ez? Bada ezpada ere, zuk frenatu ezakezu kotxea, ni agian aurrera balin banoa eta ez badut ikusten oinezko bat datorrela, eta orduan galdetu nion, orain harrapatzen badugu norbait, eta akatzen balin badugu,
Goiuriren errua da, koldoren errua da, edo autoeskolaren errua da, edo zer egin behar dugu. Eta orduan, aitortu behar dizuet. Ez nuen bere izen esan badezpada, baina bueno, aitortu behar dizuet plan bat egin genuela gorpua desagerrarazteko. Bai. Hori gidatzen ari nintzen bitartean, eta horrela ikasi nuen, baino plan bat egin genuen. Ikasi nuen gorpuak desagertarazten. Eta orduan plan oso bat geneukan eginda, nola egingo genuen, nola eramango genuen, aztertu genuenea, autoak zenbatero gelditzen zituzten kontroletan, autoak ez, autoeskolako autoak, ze egia da, ambulantziak eta autoeskolako autoak ez zituztela inbeste geratzen horrelako kontroletan, eta orduan, bueno, sekulako plan bat osatu genuen, ezin dizuedana kontatu zeagian noiz baitera bili beharko dut. Testean ageltzen dago, ez? A, desagertarazi gorpua, B, ies egin eta zezan ezer, C. Eta bai, egin genuen plana, zen ni benetan kezkatzen ninduen, ea bapatean nik harrapatu behar dudan orain norbait, ze ez dakit gidatzen edo, agian aldapa batean ari gara probatzen aldapan nola gora egin, eta kotxea atzeraka joaten balin bazain, ez dakidalako eta atzean norbait balin badago, nik enuen kartzelara joan nahi, gidatzean izandako kontu batengatik autoeskolan negoela, orain, nire errua balin bada, nire errua da, baina autoeskolan nik sentitzen nuen ardurak elkar banatua izan behartzuela, eta orduan, egin genuen plana, bai? Zirutze zaizue. Baina zein zen erantzuna azkenean. Osea, baina ardura norena zen bai. Ez dut gogoan, hainbeste denbora eskaini genion. Nik uste dut berarena izan. Bai, uste dut berarena zela. Bai, horrelako zerbait. Bai, eta aipatu zizkidan, gogoan ditutola seguro berezi batzuk, eta horrelako kontuak kubritzen dituenak, baina gero egia zen, enaiz zehatz-mehatz erantzunaz oroitzen, aritu ginelako beretan pentsatzen nola korpu hori desagerrarazi. Bai, eta ja behin plan hori genuenean, hasi ginen planteatzen baita ere, izaten dira furgonetak banketxetara joaten direnak eta dirua daukatenak barruan, furgoneta blindatu hauek. Klase asko eman zen dituela, bai. Horiek, ea egun batean hori lapurtzen bagenuen, horietako bat, nola egin, tal, bai. Bueno, eta konplizak genituen, ze klaseak ez ziren, hau da, nik gidatzen nuenean, atzean beste norbait joaten zen eserita, eta gero berari tokatzitzaion, eta orduan, taldetxo bat, esan dezaket, delinkuentzia taldetxo bat, konato de delinkuentzia sortu zela autoeskolan. Bai, sentitzen dut, onartzea orain. Bai, ez. Irratiaren mundu egunean hau, baina alaxe izan zen, eta bueno, bai, egia da klase asko behar izan dituela, baina azkenean gainditu nuela, eta egun horretan sentitu nuena, gainditu nuela, esan zidatenean sentitu nuena, ez dut ordutik berriro sentitu, eta nahiko nuke, berriro sentsazio hori eduki. Ez dakit izan zen, lasaitasuna, poza, antxietatea jaitsi zitzaidala bapatean, diruarekin ere kezkatutan egoen ze oso garestia da gida baimena. Oso garestia da. Eta noski 3 aldiz azterketa batera aurkeztera, ze gainera uste dut dela lehenengo biak matrikula batekin 2 aldiz aurkeztu zaitezke, baina gero 3. Berriz ordaindu behar duzu. Gastu asko egina nuen. Bueno, segulako kezkak nituen eta bapatean, gainditu nuela esan zidatenean, kezka horiek uxatu egin ziren. Eta badaukat argazki bat egun hortako atera nuena, la selfie bat lagunei bidaltzeko esateko gainditu nuela, eta argazki hori noiz behinka ikusten dut eta pentsatzen dut. Ze sentsazio polita. Ze ona. Jo, eskerrak argitu duzula, izan zela gainditu zenuenean, ze entzuleren batek akaso pentsatuko luke bankuren bat lapurreta dela edo gorputz desagerketan, batek daki. Bide batez, probestu dezaket tartetxo bat zuzentzeko hemen txatean Gorkak esan duen gauza bat esan du
ni ez nintzela 500. saioan egon. Eta egon nintzen, sartu nintzen zuzenean 12 orduko zuzenekoa egiten nengoela. Egia da. Genuen meta zuzeneko irratia. egin genuen, egia da, Eta hori egia da. lehen, Arkakuso galdetu du 1000. saioan noiz tokatzen den, eta ez diogu erantzun. Ez? Guk saio hasieran esan dugu. Maiatza ekainan muga horretan... Zerako! Noiz dira zure urteak, Arkakuso? Maiatzak 22 osteguna. Ez, hori baino beranduago. Uste ekainak 1, 2 inguru horretan tokatuko zaigula. Ojo, eta pentsatu duzu ja non egin. Ez, oraindik. Ez, Gorkak hemen proposatu du, Bai. Proposatzen du. Gaizki deklinatuta, baina bai. Bueno, deklinatuta ez, gaizki idatzita. Bai. Asteburu pasa proposatzen du gainera. Hori da, 1000. proposamena. Zera, asteburu pasa, haizu. Eta entzutaz, noiz eta non, bufandak, tal. Ojo, esaten Bai, Iruinean egiten dugu asteburu pasa. Haizu. Ez dakit, nik asteburu pasa ez dakit nahi dudan, inbesterako. Irratia maite dut, baina asteburu pasa. Irratia egiten asteburu oso eskini behar balin badiogu irratiari, ez dakit banik, Ba, ikusi beharko dugu. Aizu, Arkakuso, nik hemen badaukat kontu bat alare, eta da, gaur, pegilekunari esan dio dala, zure gaurko gaia zela, planeten tier lista, Bai. eta ez dakit batetik tier listek zer esan nahi duen, bigarrena, ez dakit benetan planeten tier listen inguruan hitz egin behar dugun, ez dakit ezer. Bai. Hori zen urrengo gaia, baina eski ikusi dut txata eta ezin noen esan gabe utzi. Tier lista da, bereziki Twitchen oso erabilia izan den eduki mota bat, da nolaiko sailkapen bat egitea, gutxien gustatzen zaigunatik, gehien gustatzen zaigunara. Eta hori egin izan da denarekin. Banderekin, saioekin, eta orain adibidez, guk egingo dugu planetekin eta jendeak egin du planetekin. Baina eski aurrekoan, badakizuen inagoela pixkat planetarioaren tornamira, bai, uste dut, aretoa errezelaren dolua eramaten. Eta aurrekoan jarri nintzen planeten argazkiak irudiak ikusten, en plan esaten, aberzinte gehien gustatzen zaidana. Eta orduan egin nuen top 3 bat, eta nintzen galdetzen nire gurukoei zein zen nire top 3a, eta gaur pixka bat zerbait desberdina egitearren proposatu nahi nizuen tier lista egitea. Baina ez dakit denboraz larri gabiltzan egin dezakegu top 3. Baina inigo lertu duzu tier list bat zer den? Ez. Sailkapen bat. Ados. Zergatik ditu bat tier list. Ranking bat bezala, da. Tier list bat. Hori da, rankinga. Eta hori erabiltzen da, igual ez da, zure afinekin harremanetan jartzeko, errelako zein da helburua? Kontua da, tier list eta rankingeren desberdintasuna da, tier lista dela visuala. Hau da, ranking baten izenekin erabiltzen da. Visuala izan behar du bai edo bai. Lertzen duzu? Irudiekin. Guain esaten balin baduzu. Nere top 3 abesti gustokoenak dira Ilargia, La Culpa eta 0 de enero, hori ez da tier list bat. Ze tier listak bai edo bai argazkiak eduki behar ditu da. Representazio visuala. Ranking baten representazio visuala da tier lista. Ados. Gauzak. Bai, ulertuta. Vale, perfecto. Eta, barkatu, jarraitu Goiuri. Ez, esan behar nuena zen, bakarrik, planeten tier lista izango litzakeela, planeten irudiak edo marrazkiak jartzea ranking batean, zuri gehien gustatzen zaizunetik gutxinera edo dana dalakoa. Eta rankingean zerrenda bat dagoen bezala, hemen daude mailak. Orduan, egon daitezke gauza ezberdina, elementu ezberdinak maila berean jarrita. Adibidez, nire ez bazaitu gustatzen, kasi martitzarra, jarriko dut maila
basuenean. Eta agian, akaso Jupiter ere ez zait gustatzen, eta niretzat daude maila berean, pues jarriko ditut maila berean. Nere galdera da, zertan oinarritzen zaren planeta batzuk gustokoak izateko, eta beste batzuk ez. Hau da, nik ez daukat harreman nahikoa planetekin, jakiteko, bastakit, gehiago gustatzen zaidan planeta bat edo bestea. Claro, eski hor sartzen da gauza asko, bai dugun iruditegia, daukagun ezagutza, eta gero ere ezagutza horren baitan zer egiten zaion bakoitzari interesgarria. Adibidez, normalean galdetzen baldin badiozu jendeari zein den zure planeta gustokoena, askok esango dute Saturno. Dituelako eraztunak. Bai. Bai. Baina agian beste batek esango dizu, nire kasuan, Neptuno. Pues eske niri egiten dit grazia pilo bat, izatea urdina, deitzea Neptuno, eta duen satelitetako bat, bakarra, edo handiena, deitzea Triton. Hau da, ultra mega frikia gertatzen ari dena hemen, Baina gauza bat. Oso nitxo kontua da, osea, Bai, nitxo oratuta nago da honeko. Ezin dut horrela ekarpenik egin, ze karo, eske ez dauzkat datu horiek egia esan ez ditut. Jolasa bezala polita da, nik esango, nik adibidez, segun nola esnatzen nahi zen, lur planeta esango nuke favoritona, edo lur planeta esango nuke okerrena. Nik adibidez, hor zerrenan, Merkurio beti daukat bueltaka. Zergatik. Ze, hainbeste gerra eman dute Merkurioren retrogrado posizioarekin, eta gure bizitzako gaitz guztiak Merkurioren atzerako itasun horrek sortu duela, eta bakarrik jendea gauzaiek esaten entzuteagatik, badera nire favoritoetako bat. Ero, izugarren maite du nik ere, Venus. Venus iruditzen zait oso ez dakit. Femeninoa doka beste puntu hori, beste alde, egiten ditu hueltak beste aldera, oso kuriosoa Venus. Eta zerrendan bekoan, Marte, ez dakit, Marte gudaren jainkoa, eta ez dakit, ez zai bat ere gustatzen. Niri ez da, bat nator. Baina Elon Muskek eskainiko izu laiztar Marterako bidaia. Areko arrago. Esan da, Iruña? Ez, nire top 3 izango litzateke Neptuno, lehenengoa, dudarik gabe. Gero, lur planeta, esango nuke, gustatzen zait kolore kontraste ezberdinak, bai, dituen nahi. Gero, baditu bertan, planeta horretan bizi diren batzuk, suntzitzen ari direnak, suntzitzen ari garenak, horiek ez zaizkitain beste gustatzen. Baina, bueno. Eta hirugarrena, da, depende eguna. Da, edo Artizarra, Venus, edo Urano. Urano? Bai. Zergatik Urano? Delako oso, no sé. Normalean pasatzen delako oso txuria da. Bai. Ze argazkiak oso urrutiti dauzkagu, eta nik ustean da bola txuri bat. Ni, atentzio, eta bai, Zeres, baina ez daki planetoide, ez daki balio duna lehen. Claro, Zeres izena berritasun hori, Pluton bezala, biositak zaitaz, nola izango Zeres? Neri ilargia gustatzen zait ez dela planeta bat, baina ilargia da nire gustokoena. Eizue, nik ere gustoko dut, gustoko izatea hau eta beste, asko maite zaituztet, baina osteguna da, eguerdiko 12ak bueltan ditugu. Irratiaren mundu eguna da. Eta mentxe Sorotan Beleren Cincinnatiko folk and roll honekin agurtu barritugu gure entzuleak. Iruñe, datorren ostegunera arte, zain no asko. Ondo ibili, mai Gorostiaga pozo zuere ostegunera arte. Ostegunera arte, Jupiter. Eta goiori zubiar saio gidatzen ze. Nien aiz hemen egongo intzulio, kaste artean ikusiko dugu elkar. Zain no asko, aio! Folk and rolla Bezitza kartzela da, eta denok preso gaude, Cincinnatiko folk and rolla. Bizitza kartzela da, eta denok preso gaude.
Keep calm and bigarren kafea.